Kaixo, ongi etorria, ikusiko dugu triangeluak noiz diren antzekoak eta noiz ez. Eta hortarako jakin behar duzu antzekoak izateko bi irizpide hauek bete behar dituztela. 3 angeluak berdinak direla, hau da, angelu homologoak berdinak direla, eta 3 aldeak proportzionalak direla. Adibidez, kasu honetan, ikusi dezagun, angeluak ez ditugunez, ea aldeak proportzionalak diren edo ez, egingo ditugu zatiketak. Adibidez, 18 zati bere alde korrespondentea. Zein izango da? 18 zati 6, ezta? Jarriko dut, 18 zati 6, berdin, guazen ikustea beste alde bat, 9 adibidez, 9 zati 3. Eta azkena, 12 zati 4. Arrazoi bera atatzen da beti, emaitza bera, 18 zati 6, 3. 9 zati 3, 3. 12 zati 4, 3. Beraz, proporzionaltasun arrazoia 3 da. Eta orduan, bi hauek antzekoak dira. Bestetik esan behar dugu, angeluak, orduan, hau baldin bada A angelua, eta hau A lehena angelua, homologoak dira, beraz, berdinak izango dira, bi kasuetan. Gero bestetik ditugu gutxieneko baldintzak. Zergatik, zenbaitetan, problema batzutan, ez ditugu 3 angeluak ezagutzen, ez ditugu 3 aldeak ezagutzen, bakarrik bi. Orduan, noiz dira proportzionalak, noiz dira antzekoak. Adibidez, hemen jartzen du bezala. Bi angelu berdin baldin baditu. Adibidez, hemen. Baditugu 3 angeluak? Ez, bi bakarrik ditugu. Baina jakin dezakegu antzekoak diren edo ez zergatik. 3 angeluen batura delako 180. Orduan, 30 eta 70 zenbat da? 100. Eta 180 da zenbat da? 180 que 180, horren hau da, 80koa. Justu, hau, 80. Eta honek, falta zaion angeluak zenbat neurtzen du? Bain bar dugu, 80 gehiago 30, 110. 180, que 110, atatzen dira 70. Ikusten dezun bezala, bi angelu ezagutzen ditu, bai hirugarrena jakinda, badakigu antzekoak direla. Eta beste batzutan, dakigu angelu bat bakarra eta angelu hori osatzen duten bi aldeak. Adibidez, horrela. Eta esaten digute, 4, 6, 12, 18, eta angeluak neurtzen dela adibidez, 30 gradu, bietan. Kasu honetan, esango genuke, biek antzekoak direla. Angelu bat bale bakigu eta bere bi aldeak antzekoak dira. Goazen kasu praktiko bat ikustera. Pentsa ezagun nahi dugula eraikin honen altura ezagutu. Eta aprobetxatuko dugu itzala. Nola? Bajatzen dugu makil bat. Eta pentsa ezagun makilaren altura bat eta erdikoa dela. Gutxi gora bera horrelakoa. 1,5 metro. Eta arratsaldea da, arratsalde ilun albarra, eta ja 2 metroko itzala egiten digula. Eta ordu berdinean, eraikin honek 30 metroko itzala egiten duela. Orduan, itzala hau da, itzala bikoa da, eta jakin nahi dugu, eraikin honen altura. Ezagutzen alditugu 3 angeluak? Ez. Ezagutzen alditugu 3 aldeak? Ez. Orduan, erabili beharko dugu, hauetako irizpide bat, gutxieneko irizpideak jakiteko antzekoak dira, edo ez, 2 triangelu hauek. Erabili dezakegu hau, 2 angelu berdin, ea lortzen dugu. Eraikina perpendikularra da, bai ez da, zuzen egiten bada, pentsat bai. Orduan, hau da, 80 gradukoa. Eta makila zuzen jartzen badugu, goiti bera, baita ere 80 gradukoa izango da, baita ere. Orduan, angelu bat, behintzat, berdina izatea lortu dugu. Bestetik, eguzkizpiak paraleloak aldira beti, bai ez da, ordu berdinean paraleloak dira. Horrek esan edu, angelu hau eta hau berdinak direla. Beraz,
bi angeluak berdinak baldin badira, hirugarren angelua ere berdina izango da. Eta aldeak proportzionalak. Horrek esan nahi du, guk egin dezakegula proportzio bat. Erantara. Adibidez. Ixa, zati 1,5. Altura, zati altura. Berdin. Oinarria, zati oinarria. Zenbat gelditzen da? Bi bider ixa, berdin, 30 bider 1,5. Ixa berdin, zenbat da 30 bider 1,5? 45 ez da? Horda, 45, zati bi. Zenbat da 45 zati bi? Erdia da 22,5. Horrek esan nahi du, eraikin honek neurtzen duela 22,5 metro. Itzalak erabiliz bakarrik. 22,5 metro dira gutxi gora bera portala gehi 6 pisu gehiago. Ikusten dezun bezala, triangeluak noiz diren antzekoak eta noiz ez diren importantea da. Adibidez, olako kasutarako, gu jakin dezakegu itzala neurtuz, eraikin baten altuera. Nola? Proportzio bat jarriaz. Beste bat arte, agur.